Ongi etorri beste bideo batera. Beste amaiera artistiko batera. Hau eta hautatu dut oso dibertigarri iruditzen zaidalako bukaerako posizioa. Hemen, zuriak irabazi behar. Baina, printzipioz, dama bat dauka, beltzak telo baten truke. Eta lehenengo mugimendua oso paradogikoa da. Gaztelua ebi. Hake. Nuski, beltzak jan behar du. Dama ebi. Eta orain, F-lau. Hiru aukera ditu hemen, edo bi aukera ditu hemen, beltzak. Baina guztiek galtzute. Erregea F5, zaldia G3 jake, eraso bekoitzakin, eta peiak koratuko du. Elauera berdin, eta peiak koratuko du, eta bakarrik falta zaigu, erregea esi. Train, magia. F5, jake. Eta hemen ere ematen du aukera asko daudela beltzaentzat. G F5, noski, zaldia F4 jake. Hemen aldera bizka luzeago da, ze erregea E7, zaldia bi. Zaldia E6, ematen du zaldiak garaiz iritsiko dela A-peiak gelditzeko. Baina erregea C6, erregea D8, A6, erregea C8, A7, gaztelua, zaldia C7, eta zaldia F4 eta gero, A-peia aian gelitu eginda, baina beste peiak jango ditu txuriak. F5 eta gero, zer beste aukera duka. Erregea E5. Orain berriro, F4. Lehen bezala, elaura juten badin bada zaldia G3 eta errege F5, lehen bezala zaldia F3. Beraz, hemen bakarrik zaigu mugimendu bat. Erregea E7. Peiak jarretuko du. F6, jake. E6 juten baldin bada zaldia F4. Dama irabaziz, eta hau da divertigarriena, E8 juten baldin bada, zaldia G7, jake mate. Bueno, espero hau gustatu izana. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo bideo batera arte.